Ikasleek zikloak amaitzen dutenean, ematen die, bai tituelarekin batera, euskara agiria. Moduluen erdia euskaraz egin badute, eta erdi mailako ikasleak badira, B1-ko agiria lor dezakete. Eta goi mailako ikasleak badira eta moduluen erdia gutxienez euskaraz egin izan badute, B2-ko agiria. Eta orain Sabinok esango dizue nola atera ziurtagiria. B1 eta B2 eta B2 ataratzeko, bata izaten da erdi mailakoak eta B2 izaten da goi mailakoak, egiten dudan izaten da ziurtagiri digitaletan sartu. Hau euskal hau dago aplikatibo batean irakasleak erabiltzen dutena. Nik baimena deket erabiltzeko eta ataratzeko hemengo ziurtagiriak. Klikatzen dut ziurtagiri digitalak, sartzen naiz ziurtagiri jaurti, eta barruan nagoenean berriro klikatuta sartzen naiz euskara egiaztapenatik salbuespena. Hau da ataratzeko edo bata edo bia. Mota bata jartzen badot, B1 izango da erdi mailakoa. Bia jartzen badot izango da goi mailakoa. Ba, hori jarrita ikastaro akademikoa aurtengoa, 22-23, zentroa agertzen da, gure zentroa, plana loe edo lokse den, orain loekin dago gabiltza, maila, hemen izeko da, erdi mailako heziketa zikloa. Eta data, hartzen dut, data, programabia, eta aukeratu. Vale. Hementxe jartzen du orain irtera irizpide hauekin sortuko diren ziurtagiriak. Zero jarrita daude, baina ja eskatuta neukalako. Hau normalean egiten da eta 24 ordu pasata gero agertzen die ziurtagiri guztiak. Eta ja hori klikatuta, onartuta, ba bueno, irteten diez eta bakoitzari ematen diot, Holantxe izaten da jarduera edo modua egiteko eta nola atara ziurtagiriak. Bai bata eta bai bia.